Animalia batzuek izateko soinua erabiltzen dutela, nola erabiltzen duten eta ekolokalizazioa duela izena esan zigun gelako ikasle batek. Zer da ekolokalizazioa? Animalia batzuek sarat egiten dute eta sarat horren oihartzuna entzuten dutenean radar moduan erabiltzen dute orientatzeko eta izatzeko. Adibidez, saguzarrak egindako sarata bati esker harrapakina izatzeko edo hormaren kontra ez jotzeko erabiltzen dute. Imaginatu saguzar batek pinpilin pausa bat eizatu duela gelako toki batean. Nola esango genioke lagun bati zer tokitan eizatu duen? Orduan koordenatuak lantzen hasi ginen. Hiru ardatz zeudela konturatu ginen. Segituan, gelan pinpilin paus zitz bat jarri genuen zintzilik eta zitzaren koordenatuak atera genituen. Lehenengo ari luze bat hartu genuen. Ondoren, horma batetik bestera jarri genuen lurraren paralelo. Gero, X ardatzaren norabide berean jarri genuen besteria lurraren paralelo. Eta azkenik, Z ardatzaren norabide berean eta gelako hormen paralelo besteria jarri genuen. Hiru koordenatuaren sortutako puntuaren koordenatuak atera genituen. Imaginatu ni saguzarra naizela eta botatzen dut zarata. Eta uhinak sortzen dira. Uhinak egiten dute errebotea zitzaren gorputzean. Eta berriro etortzen dute, irengana. Eta badakit nun dago zitza eta ze distantziara dago.